Abstentzioa inoizko altuena izango omen da. Hala aurre ikusten dute asteburuan atera diren inkestek. El País egunkariaren sondeoak berdinketa aurre ikusten du PP eta PSOEren artean 19 eserleku. Esan beharra dago galdeketa Arias Cañeteren adierazpen matxisten aurretik egin zela. Izquierda Unidak 6 ordezkari lortuko lituzke. Eskerra Kataluniako zerrendarik bozkatuen litzateke 3 lortuta eta CiU eta EAJaren arteko koalizioak 2 aulki izango lituzke. UPyDek ere beste 2, Bilduk bat ere ez. Bestelako datuak agertu dira ABC egunkariaren galdeketan, PPko 21-22 eserleku lortuko lituzke, PSOEri 17 edo 18 ematen dizkio, Izquierda Unidari 5, UPyDek 3 lortuko lituzke, eta EAJ eta CiUren arteko koalizioak beste 3. RZek 2 eta Bildu eta Benegaren koalizioak europarlamentari bat aterako luke.